2028ko urtarrilak 19 igandia San Sebastian bezpera, 3 minutu bertzerik ez gaueko 12etarako, besta eta saltsa giroa nagusi Azpeitiko plaza nagusian. Juan Jose Berezi Artua, Gaztaine, danborradaren antolatzailea, Gabon deizula. Gabon zuri ere, Joseba, antolatzailea di beste batzukin batera, Bazarete batzuk. Hor, biltzegera, seiban lagun, bizegon zinegotxire bai, eta aurten oso ondo erten du, 2 minutu bertzerek ez amabeiterako, hortxe, danborradaren hasierako irudia, Azpeitiko udaletxea, dotore jantzita, eta hemen danbor burrumbake, prest, guentxe lertuko delako besta. Hau belo, Jolatxo talde hemen salinazioaren garai bateko batalioiko uniforme den horrekin. Eta denak gogo bizize, noiz hasiko. Udaletxean beti balkoian gonbidatu bat izaten da, eta entzungo dugu, ea urtengoak zer dion. Eraso sexistarik onartzen. Oharrak ematen ari dira bai. San Sebastianak elkarrekin adiztasunean eta aurten inoiz baino parte hartzaile gehiago, 1000 baino gehiago, kasi 1600 lagun, ez da? Ia 1600 lagun izango dira, ez duk esan bezala talde bat gehiago ere bai, perdilegi taldea, eta holaxe bat gozaz, Azpeitiko sozietaterik zaharrenetakoa da, baina horrentxe aukeratu dute edo erabaki dute, eta morradan irtetzea. 31 talde aurten, inoiz baino jendetsuagoa ari da izaten Azpeitiko danborra da, eta minutu bat bertzerik ez berehala lertuko da gaueko 12etan, ikusiko dugu irudia, hementxe dugu, eta hau da momentua, 2028ko San Sebastian martxarekin hasiko da, Raimundo Sarriegiren doinu ezagunekin, eta entzun, eta ikusiko dugu momentu honetan nola lertzen den besta Azpeitian, horrelaxe hasiko da 2028ko San Sebastian eguna. 24 ordu iraunen du bestak, biharko gaueko 12ak arte, aurrak, adinekoak, bazter guztietako herritarrak, denak ikusminarekin begiratzen duten erlojura, eta hortxe, jendeketa haundia, ikusle ere bazterretan, eta hementxe, entzun ezagun! Horrela hasiko da San Sebastian gaua 2028.
zoragarria, San Sebastian martxa hemen erabat izaten da neu ere barne izetan itzen eta oilonarrua irtetzen zaio jendeari San Sebastian martxa entzutean. Hau izaten da emozioz betetako azera festarena. Urteko egunik berezina, seguru aski, Azpeitiarrentzat dudatik gabezta, Juan Jose? Gaina txikitatik ikasten duzu ikastolatan, ikastetxetan, bihar ere ume pila izango da, txikitatik ikasten da Azpeitian, da danak egitzen dute tanborradan egunen baten irtetzeko ilusio hori. Azpeitiko plaza nagusian 9 abesti eskeniko dizkigute, honatz lehenengoa, Soreasuko Sebastian, gozatu dezagun. Zoreazuko Sebastian, Jose Luis Francesena, Azpeitiko musikariak egindego pieza dau, Azpeitiaren arten oso maitatua. Hau Azpeitian bakarrik jotzen da eta hause da Azpeitian asko maitadugun pieza bat. Aipatu dugu 30 talde direla aurtengoan, inoiz baino gehiago, bat berria, eta kasik 1600 parte hartzaile, eta hor, kioskoan bertan ikusi dugu, Azpeitiko udal musika plaza, udal musika banda, hori ere ze garrantzitsua den Gaztaine, eta ze beharrezkoa gaurko egunez, ez da? Oso beharrezkoa, orain entzuten dut hor, haidirela esate, Mendizaleari orain emango dioela oroigarria, Mendizale taldeari eta orain joko dute, agurra joko dute orain. Hau da, pieza hau talde mati 25 urte betetzen dituenean, ero 50 emate zaio oroigarri bat emango zaio, udaletxeko balkoian, seguru askotik nagore alkorta alkatea izango da hori egiten, eta agurra doinua jotzen da egun berezi hoietan. 50 urte bete ditu. Edo 25. Kasu honetan Mendizale elkarteak 50 bete ditu eta horregatik, ez da, gaurko omenaldi hori. Elkartekoen omenez. Hortxe, udaletxeko balkoitan, jendea adi-adi, begira, udaletxean ere gonbidatu batzuk izaten dira, propio, zozketa zaukeratuak, ez da? Oiek ez suerte darra izaten dute, zer ilusio egiten den horre asko, aputen zen dira, baina 8 edo 10 lagunez. Agurra zuekin!
Ederrak, doinuak, agurrarenak eta jendea gogo biziz dagoek. Aurten gainera sekulak eguraldia dugu, ez du hotza hundirik egiten, euririk ere ez, enkargatutako eguraldia. Egun hauetan izotza hundiak egin ditut, orain epel bezala, eta inor ikusten daun egon alditxoa dagoela, eta seguru azki oraintxe emango diote oroigarria udaletxeko balkoian, ikusten da, eten alditxo bat izango da orain da horrik balkoira irtengo du. Ez da seguru, baina seguru azketik agore alkorta alkate izango da. Enago aipatzen... Ari dira horbiltzen anatzen ikusten ditut, mendizale elkartegoa tirolez jantzita. Hortxe kolore askotako eta jaskera desberdinak eta aipatu baita ere, berdilegi aurten sortu den talde berria, parte hartzen hasi denak, Kartajokoetako ezpatadunaren jantzia du. Ezatun dutenez, 1962an, elkartea sortu zenean, auzotarragan biltzemen ziren Kartajokoan. Da aukeratu ezin, ez tabaidan ibili dira, zer egingo dugu, nola egingo dugu, eta jaskera horixe aukeratu. Kartajokoetako ezpatadunaren jantzia. Oraindik ez da hemen azaltzen badira, emango dizuet horren berri. Zuerte pixka dugu, ETV-ko kamarak beraiek parean harrapatzeko. Zu jaskeratik ezagutuko dituzu talde guztiak, ez da? Hauek zeintzu dira? Hauek dira Bifiter. Entzun ezagun horrekoa, Irilarena.
zangaloak eta danbor eta barrilotxak. Eta pixkana giroa berotzen ikusten dira gure ametzagoa gaur aintzindaria aurrenetako elkarte hori ere gure ametza zukaldariak. Ez da ulertu Azpeitiko San Sebastianik Jose Luis Frantzesena gabe, herriko musikaria handia, bere semea Unai Frantzesena, Azpeitiko Udal Musika Bandako zuzendaria da, hor ikusi dugu irudietan behin baino gehiagotan, eta bere aitak Jose Luis Frantzesenak sortu eta moldatu ditu ia abesti guztiak. Ia guztiak, bai, eta berak ere bide hortatik jarraitzen du ia bada, batasuna jotzeko ohitura hasi zen beti lehengo urtean hasi ginen hori jotzen eta hori bera moldatu du. Bere semeak Unaik, oso zuzendari hona Unai ere, haue famili guztia, Frantzesena eta familia oso musikaria dira, hauen arrebak eta bere garaian da lehenez ikusi duguna Bifiter, Inglaterrako zaitzaileen uniforme dotore hori, Zulo Zabal elkartekoak, egia oindala 7 urtero hasi ziren, oso elkarte kastea da, kaste jendea da gordana, 35, 40 inguruko emakume eta gizonezko osatutako elkarte berri bat. Hauek zeintzu dira? Entzun dezagun urrengoa, Jana Txikia Txokolo. Eta 28ko San Sebastian gaua eskaintzen ari gatzaizkizue ikusentzuleok, gaueko 12:20 minutu direnean, hemen Azpeitiko plaza nagusian, danborrotxak eta haze giroa hementxe poliki barreak eta jendia pozik dagoe aspalditik entxeguetan pentsatzen dut, Juan Jose Berezi Hartua Gaztaine antolatzailea gurekin, zenbat hilabetez entxeatzen da hemen Azpeitin? Ensaio ofiziala izaten dira aurreko astean. Aurreko 2 aste daia erregea bukatu eta handik ganatzera 2 aste horietan. Asteoan 3 bat egun, ensaio ofiziala goi izaten dira oin. Azpeitian bat dano dakigu danborra jotzen, baina ensaio ofiziala egiten dira. Piskama seriotasun piskat hartu eta gogoratu, baina mate izatenetan dakigu hemen danborra dago pieza jotzen Azpeitian. Hemen hauek oso zen dotoreak, Loiolako San Ignacio bere garaiko ejertzitoko jantzi dotore hori, hauek ere talde berria dira. Mandioko polka zuekin.
Txalo zaparradak eta giro ederra, zeintzu dira hauek? Eta hortxe mendizale taldeko tirolezak, hau etxila tirolez antziareki, hau etxila mendizaleak, arrantzaleak, hauek ere aurrenetakoak, azpetiko danborradan, aurrenetako irtetzen azitakoak, arrantzale zantzita, arrantzale taldea. Bakoitzak bere jazkira eta beti... Berria dira aurreko hau berriz berria, Loiolabide Zar. Parte hartzailea, inklusiboa, herrikoia, denentzat badalekua, Azpeitiko danborradan, adin guztietako jendeak. Gaur badaure hemen 74 urteko jendea ere badago, eta baita 18koa ere. Eta baita ere... Hortxe hasteko prest daudela ematen du, entxeguetan ari dira, errepasoan, eta bain Tatiagok hartuko du bere lekua, entzun dezagun. Eta ondoren goizeko izarra pieza entzungo dugu hau Jose Maria Gurrutxaga Aldazoro txistulari Azpeitiar ospetsuak egindako pieza da eta Unai Frantzesenak danborradako moldatua oindala lau bost bat urte edo oso pieza unkigarria da, orain berehala entzungo duzue. Eta mentxe gure ametzakoak ere arrantzalea, hau esan dudan bezala Azpeitiko aurrenetako taldea dira hauek ere, urte pila bat dute. Ari gara, arran eta arran, 1500 parte hartzaile baino gehiago, 31 taldea urtengoan, eta bihar gainera, bihar, gaur bertan ja, San Sebastian egunez, 800 aurrek baino gehiago parte hartuko du danborradan, Gero, solastuko gara horri buruz, orain entzun dezagun, goizeko izarra. Pieza zoragarri hau.
Goizeko izarra kantua izan da hau, gaur gauean aditu dugun 9. eta bakarra falta zaigu 10. kantua Batasuna izenekoa berehala adituko dugu. Hau Pantxoa eta Peioren abesti mitikoa da, zuek guztiok segurazki aski ongi ezagutuko duzuena. Duela 2 urte hasi zineten, Juan Jose, eta berezia da zuentzat. Bai, horra, 5 urteo egin ditu horrek eztabaidatzen hortxe, batzordeak eta inbertzala, etzala, batzue, baina azkenean behintzeria guztiak, adoz jardun ginen, dano adoz, lehenko urtean hasi aurreneko aldiz da oso gusto da jendea, eta ianik uste dut holaxe jarraituko duela honek. Gelditzeko etorri da. Gelditzeko etorri da hori bai. Ikusentzuleok, gonbidatuak zaudete zuek ere, orain entzuten duzuen bitartean abestera, letra aski ezaguna baitu, telebistaren pantailari begira ikusteaz gain, abestu ezazue, zuekin Pantxoa eta Peioren Batasuna. Pantxoa eta Peioren doinu ezagun hoiekin lertu da 2028ko San Sebastian gaua Azpeitian, eta orain egun luzea aintzinetik, bihar gaur bertan, 800 haur baino gehiagok parte hartuko dute haur danborradan, ezta? Bai, gaur loik egin gabe, asko egingo dira, asko egingo dira, loik ere egin gabe ilusio hor egin da hortxe 12 irtengo dira ikastetxe eta ikastola guztietako umeak, neska mutikoak eta karroza edar bat ere bai. Karroza izaten da hor, sari bat egiten da eta aurten ere lehiaketa bat egiten da eta karroza eder horrekin hortxe. Eta baita ere zaber arratzaldean nola ez, okamuturra.
arratzagoko 4:00 kale guztietan zehar, sokamuturra Azpeitian. Tradizio handikoa da sokamoturra herrian, eta segurazki jendeketa handia elkartuko da bihar ere sokamoturraren aitzakian, eta bihar gaueko 12:00 berriz bandera jaitsiera eginen da, eta hor ere 6 konpainiak parte hartuko dute. Talde izango dira, 3 barrika eta 3 danbor, jode, eta giro bikaina izaten da bihar asteguna, eta igual pizkatxo bajaitxiko da, baino jendea asko irtetzen da bihar gauean ere, gozatzera. Zein da ohitura, zer egiten da berriz gau alde horretan? Nola despeditzen da Azpeitian San Sebastian eguna? Gaur bezalako la sozietateako eta afari onoietakoak ez, baina biharre gehiena behintzet irtetzen dutena sozietatean egiten dute hola mokadutxo bat, eta beste jendeak ere baitzeki horregin, txikito bat edo pintxo batzoak, eta zezena amaitzen danean luzatu egiten da iluntzea. Bihar goizeko 9:00 ere hasiko dira danborradak, ez da, okerrez banaiz, ardozaleak eta gure ametsa konpainiak parrokiera iban egiten. Hori ere oso unkigarria izaten da, parroki barruan jotzen dute, gure ametsakoak eta ardozale taldekoak eta Azpeitiko parrokia duen bobeda hori oso berezia da, danborrotza entzuteko hori, nik esango nuke bizian behintzat entzun beharra dagoela, hori oso zoragarria egiten da, sortzen da soinu hori. Olidatzen zaituztet, bizian behin bare ezagutzea hori Azpeitiko parroki barruko danborrotz hori. Poliki badoaz, danbor jotzaileak Azpeitiko plaza nagusi horretatik, poliki kanpora, 1500 parte hartzaile baino gehiago aurtengo danborra da, inoizko jendetsuena, eta eguraldiagatik, girogatik, sortu den zalapartagatik, arrakastatsuenetakoa ere erran dezakegu izan dela segurazki, giroa, irribarreak, besta, izuborrea izan da, aurtengoa arrakastatsua izan dela ez da dudarik, gaztaino. Oso ederra izan da, ni hortxe bilina izan tolakuntzan, esan duzuen bezala, eta oso ondo irten da dena gainera, orain soziedade eta jundan, eta hiero idu lagunetan zai egoten dira, pastel batzua, txampain pixkatetan, han eroin beste ordu betetxo bat otanak egiten duten txe elkarrizketan, gauza komentatzen, eta gero handik aurrera alduna. Gaua luzea izanen da gaur, Azpeitian seguro, mentxe agurrak eta muxua behaltzen dizkigute, zeintzu dira hauek? Haue mendizaleak, haue dira berrogeita. Omenduak. Haue dira omenduak. Mendizalea eta hauek eskozezak hauek ere antzinako. Amengo 76 urtetan segidan erten da, hau sortu zuenetako bat hil eginda lehenko astean Pedro Illarramendi, hori izen da Azpeitiko danborradako personajeri ospezuenetakoa, eta kasualidade behar da lehenko astean zendutzen, eta gaur ere uste da udaletxeko balkoitik aipatuko zutela Pedro Illarramendi. 76 aldiz irten zuen danborradan. Nagore alabarekin izan gara lehen, berekin mintzatu gara, etari omenaldi txiki egina izan dio, gure kamaren aintzinean jarriz eta elkarrizketa emanez, eta hemendik besarkaderik estuena Pedro Illarramendiri. Ikusten dugu hemen, barrilak eta danborra denetarik bada, zergatik aukeratzen da barrila, zergatik danborra, zein du horrek, zein historiak horrek? Txandakatuta behar da hori, danbor bat, barrika bat, danbor bat. Talde berri bat etortzean deanean, lehen aurrekoa danborra baldin badut, derrigorrez barrik hartu berdu. Oin barrik hartu badu, aurrengo urtea zartzen balda berri bat, ale danborra txandakatu zuten da. Ez da zuzun nahi dezula aukeratzeri egutzen. Eta hori errespetatu egin behar da. Dana danborra nahi debe, arru bat, azoinu edarro, eta du, baino, hori ondo errespetatzen da beti. Poliki, ari dira agurtzen, danbor jotzaile guztiak, 2028 urtzeko Azpeitiko danborradako parte hartzaileak, plaza nagusi horretatik ateratzen ari dira, eta guk ere hementxe utziko dugu aurtengo erretransmisioa irudi ederra hauekin. Agurtzeko ezintzaigu gainontzeko guztiak, ikusentzule guztiak Azpeitira gonbidatzea behartzerik egin ez da, Juan Jose berezi hartua, denak gonbidatuta. Altetzuna behintzat, inguru eta herrietatik etorri bihar Azpeitira, besta ederra ikusiko duzu eta danborra da egin gustatzen bazaizu behintzat. Hortxe gonbidapena, eta hementxe aurtengoak eman beharrekoa, baina eguna luzea izanen da, bihar gaueko 12 arte, zer ikusi, zer gozatu, eta ongi pasatzeko modua izanen da. Agur bero bat, Euskal Telebistaren bertze aldetik
telebistaren pantailaren gibelean edo eta ordenagailuaren gibelean, Euskal Herrian edo munduko luze zabalean egontzareten guztioi, mila esker, eta ongi izan, haupa Azpeitia! Vale, eta bihar denok Azpeitira, agur!